Batu baituen gaia herri-beska izan da, badakizuenez. Herri-beska horrek elkartu baitu moduan, baina ez dakit galdetu duen buruari zer den herri-beska. Eta zer den beska, zer den herria. Ni galdera hobera egin nion adimen artifizialari esan zer da beska. Eta lehenengo gauza esan zidanak izan zen, beska iparraldeko hitza dela, eta esanen ados, eta segura nola da, badakigu guztiok, peska ere, hainbat lekutan, jaila, beraz, hori uste du gainera nahiko argi daukagula deno, zer den peska, emozioa, eskuak darrarka, izan daiteke peska. Baina galdera zailago bat egin duen, eta zer da herria? Herria esan zidan, lurralde zaki bateko gizakien multzoa da, beste hainbat gauzen artean. Eta esan nion ados, baina zer da lurraldea? Zer da lurralde hori? Eta ez zidan erantzun nik nahiko duken moduak edo nik sentitzen dudan modu horretan, eta guk gaur hemen sentitzen dugun modu horretan. Eta iruditzen zait oraindik adimen artifiziala ez duela lortu gaur hemen elkartu baituen sentimendu horri hitzak jartzea. Eta hori da ez, herria, beska, eta sentimendu hori adimen artifiziala definitzen ez dakien sentimendu hori gaur bildu baituena, asko gobeto bagian azaleratzen du ostegunean hasikoen ekitaldi unkigarri batek, kotrikak, atarratzetik hasiera emango zaiona ostegunean, izan ere gure herri hau lurraldea zer da, eta kantak ere adibidez, Siberutikan mendebaldera, edo esaten du baita ere Erramunen eta Maixuxen herria, baina Erramun eta Maixuxek amaren altzoa jaso zuten euskara, zorioneko izan ziren gutako asko bezala, baina ez da guztion kasua hori. Eta horregatik badakigu egunero ahaleginetan, ari direla hainbat eta hainbat, korrika batez ere zuengatik egiten da, egunero ahaleginean ari zaretenak, eta gaur zorteko gara Baionako AEK-ako ikasleak etorri zaizkigulako segurara, eta txalo haundi bat ekarri edo ongietarre emaneko nieke. Etorri, gerturatu. Kantari honak ere esan digute, konprobatuko dugu ea biak uztartuta nola ateratzen zaien. Ez omen da lehenengo aldia, iaz ere kantatu zutela ados. Eta ez Baionakoak bakarrik, bordalekoak ere bai. Arratxalde honene, zer moduz aurrede, hementxe bildu gira gizontaren azte. Gauduztasun kaldean, ezen egon triste, elkarrekin dantzatu zahar eta gazte. Eren txikietan, egolden autua, hauskola egariz hori helburua. Ipar eta egoa, badira batuak, zigur gure kultura, zaznaren galdua. Siberotarrak ere omen dira, bueno. Berandu babitza. Herri-besta bat, iparra egoa demagun, ez da larun bat eguerdi bateko herri bazkaria. Edo ez da ostiraletik igandera segurara, asteburu pasa etortzea, edo osteguneko bertsoafarian bertsolariekin hunkitzea. Ez da, edo bada. Izan daiteke hori, baina herri-besta izateko herriak hitz egin behar du, herriak antolatu behar du herriarentzat, eta guk argi diogu herri-besta nahi dugula. Zoritxarrez ordea, herri guztiak
herri guztiek ez daukate festa egiteko motiborik. Eta gaur goizean, AEK-ko bideo bat ikusi dut, Gazatik iritsi den bideo batekin, Gazako aurrek trabatutako bideotxo bat zen, korrikari sustengoa emanez, eta uste dut guri ere badagokegula beraiei bueltan sustengoa ematea. Ez dezagun ahaztu, ez dezagun suetena sinatu zutenetik 500 palestinarren dituelako Israelek eta dagoeneko zoritxarraz gure telebistatik aldendu delako gai hau. Eta herribesta horretan eta palestinarekin lotura eginez, iparregoak badu erreferente bat herribesta ereduarena eta nola ez hori, eta ez iparregoarena bakarrik, esango nuke Bilboko konpartxe jartzen dutela mugarri bat, iaz ere demostratu zioten Euskal Herri guztiari egin daitekeela festa Israelgo produkturik gabe, guk oraindik autokritika eginez badaukagu horretan lana, eta badakizue iparregoak harreman estua duela Bilboko konpartxetako batekin, Altxaporru da bera, oso ezagunak herrian aspalditik, eta nahi nieke beraiei ere hitza eman, eta horretarako daukagu gaur Ane Garai, Bilboko Altxaporru konpartxak idea, zatoz, Ane? Askotarikoa da gure kultura, eta askotarikoa gurean kultura eragileak. Baina helburu berberak batzen gaitu denak, gure izena eta gure izana elikatzeko gogoak. Elikatze horretan saiatzen gara kulturaren iturritik edaten dugunan zentzumenak pizten. Ikusmena, entzumena, ukimena, usaimena, baita daztamena ere. Den-denak baitira ezinbesteko gure kulturaz gozatzeko. Horretan dihardugu hemen bildu garen horrez, zein bere lekutik geure onena ematen, edo saiatzen gara bintzat. Kulturgintzak baditu milaka aurpegi, eta guztiek dute lekua gure herrian. Aniztasun horretan, norabide berak bildu gaitu iparraegoa eta Altxaporrue. Eta elkarren eskutik helduta egin dugu bidearen zati bat bederen. Izan ere, 20 guztiak bete ditu iparraegoak aurten, ia 30 urte, 30 da, kasi. Eta atzetik doakio Altxaporrue konpartzan. 20 urteko muga pasea baitugu berriki, ez dira markamakalak. Altxaporrue konpartza gara, jaiak, herri bestak dira gure esparrua, txosnak gure bereizgarria, eta Bilboko gazte nagusia gure ekosistema.